Aiman Etxeberria, Eolo Kometa taldeko txirrindugaria. Kostau zaizu, baina lehen aldiz garaipena lortu duzu afizionatutan, zorionak. Azkenean iritsi da nahi genuen garaipena, urte zaila daramagu, klabikula hautsi genuen, kotxe bat hartu zidan, eta virus bat izan nuen odolan, baina azkenean ikusten dugu ondari dira atetzen gauzak, urtean zehar gogor lan egin dugu, konfiantza izan dugu eta espero dugu hemendik denboraldia bukatzea ondo joatea. Garaipena lortzeko, nahiko lasa ikusi zaitu egun osoan zehar, talderik gabe, baina tropelean burua erakutsi gabe. Nekien ondo netorrela, baina ez da ez nekien nola egin garaipena lortzeko, zeba bakarri nengoen. Mintegi aurrean zigoela 2 minutukin, naukan pixkat beldurra zeba atzetik inorrezun tiratzen, baina azkeneko treku igoeran banekien estuditu behar nuela, estuditu dudanean eta goian mintegi hartu dut, ikusi dut bakarri joan naizela, ikusi dut sentsazio honekin nengoela eta esprinera itxoin dut. Esprinera iritsi baino lehen ikusi ditut 2 aurretik zigoela eta beldurra naukan iristea, baina estuditu dut 500 metro falta zirenak, dena bila eta garaipena lortu dugu. Oiartzun etxe ondoan, ze polita, etxe ondoko lasterketan, lehenengo aldiz garaipena lortzea afizionatutan. Bai, amets bat da, ni ez nuen espero gaurko garaipena. Zoriona. Mila esker.